Eta guk dei egin behar diogu gure gaurko gonbidatuari. Berak usta oparoa utzi dio literaturari eta utziko dio izan ere bere novela edo liburu historikoetan bezala oraindik ere gerra asko emateko dago. Biba Toti Martínez de Lezea! Kaixo, Toti. Arratsaldeon, Toti. Zer moduz ondo? Hori da. Ondo nago. Bai, eser zaituz lasai. Hemen bi Gasteiztar, Ze ondo molatzen garen gainera. Bueno, ez dakit, orain dela 40 urte larra betzun nago eta ja gazteiztar. Aizu, baina oain mantentzen dezu espiritua. Zerbait. Arabatarra bai. Tira, esan dugu Gasteiztarra den edo ez, utziko dugu hor airean. Euskal Herriko naiz. Euskal Herrikoa. Bai, oraindik gerra asko emateko zaudela esan dugu. Hori hala da, literaturan behintzat. Nola? Gerra asko eman behar duzula oraindik literaturan. Bai? Gerra? Ni? Beraz, pakea eman nahi duzu orduan. Ez gerra ez pakea, nik egiten dut zer nahi dudan eta kitxo. Eta kitxo. Eta pozik eta ondo pasatzen dut. Baina beti proiektuekin zabiltza. Ba, hori bai. Beti libro gora, bera, orduak sartzen zure tailerrean, zure Eta hau da gelan. horitako bat, hau da egurra. Egurra esea, bai. Beraz, gerra ez, baina egurra emango duzu. La editoriala, osea, argitaletxearen izena da egurra. Eta orduan, argitaletxera esen titulu ona, baina egurra bai, egurra. Egurra da familiaren abizena. Beraz, gerra ez, baina egurra emango duzu. Ah, bueno, bai, bai. Bueno, orain ulertu dut. Bai, bueno, ez. Txintxua da. Zer kontatzen da hemen, Toti? Hemen zer kontatzen da? Badakizu familia, bueno, aitite egiten du negozioa, ez da? Seme alabak mantentzen dute eta bilobak gazteu. Zurrupatu. Vale, orduan, bueno, hori da base. Eta gero zer, nik ez dakite zer, enpresai buruz ez dakite zer, baina badakit zer den argitaletxe bat, bat eta bi edo hiru eta batzuk, eta argitaletxen mundua eta idazleen mundua ere bai, literaturaren mundua ere bai, oso ondo ezagutzen dut. Eta bueno, eta da froga bat, roka bat, gustatzen zaizu novela beltza? Hala, hor duzu. Gustatzen zaizu erotikoa? Hala, hor duzu zerbait. Dena dago. Gustatzen zaizu intriga? Baduzue. Da froga egin dut. Dena sartu duzu hor. Bai. Helduentzako novela kontemporaneo bat da. A ber, bai, karo. Helduentzako kontemporaneo. Bueno, eta gaztentzako ere, bai. Ez umentzako. Gazteak bai irakurtzen dezakete. Eta Gervasio honor da, aitite? Gervasio, aitite, Gervasio gurra. Bai. Hasi zen negozioarekin, argitaletxearekin, eta bueno, eta jarraitzen du, eta da, gora. Baina zer pasatzen den, badira personaiak oso liburu maitatzalea direla, eta badira besteak ez dira maitatzalerik, eta nahi dute diruz. Eta orduan, bueno, eta badakigu, badira enpresa batzuk, argitaletxeak, danak dauzkate, telebistak, erratiak, periodikoek, eta beste negozioek, eta ez liburuak bakarrik. Berdin zaio, liburua, ondo egitea, idazle onak. Muina zein den pixka bat ahaztu egiten zaio. Bai. Bueno, pues, jokatzen dut... Zure argitaletxea Erein da, kasu honetan? Bai. Ez dakit, zure argitaletxean Ereinen inspiratu zara? Edo ez? Ez. Baina, bialdu nituen editoreera, lehen editoreri. Editorei? Bai. Bialdu nituen lehen, ez dakit 50 horri alde, eta zan dute, bueno, badoa zuen negozioz, akurri eta esan, jarraituko dut, ala ez. Eta, bueno, berak erantzun zuten, bai, jarraitu. Beraz, jarraitu dut. Editoriak aipatu dituzu, argitaletxeak ere bai. Nola ikusten dituzu orain argitaletxeak? Nik nola ikusten dut? Dituzu? Esan nahi dugu COVID-aren egoera dela eta orain, egoera honetan, argitaletxeak, idazleak... Bueno, gu... berdin. A ber, ez dago merkatuak,
Durangoko azoka virtuala, ala ez dakit izango da. Ez dago, bueno, azokaren liburuak bai dago, baina bai daude, egin dugu Bilbon adibidez joan zen astean, bazen Bilboko liburuen azoka. Baina, karo, ez da berdin. Sari bat eman zizuten, gainera? Liburutegiak itxita daude. Sari bat eman zizuten? Atea, saria? Atea. Ondo. Pozik, ezta? Amodiozko sariak dira horiek. Eta, bueno, txarto dago, baina ez da guretzako bakarrik, jende guztientzako, ez da. Baina guk, adibidez, gu lan egiten dugu etxean, ni lan egiten dut etxean, eta, bueno, bai, eta, bueno, argitaratu dugu liburu hau, eta beste liburuak, eta ikusiko dugu. Beste modu bat erosteko topatu beharko dugu. Adibidez, karo, liburutegirik ez dago, liburu dendarik barkatu. Liburu dendarik ez dago, eta azokarik ez dago, presentzialak. Eta orduan, bueno, ez dakit interneten bidez, edo ez dakit nola egingo dugu, baina zerbait egingo dugu. Gutxiago argitaratuko da garaiotan orokorrean? Uste dut baietz, baina ez hain gutxiago. Zuk adibidez? No, ni berdin. Berdin argitaratu duzu. Eta idatzi, zeren itxialdi bat agian sormenerako ona izan daiteke? Zuk idatzi duzu edo aprobetxatu duzu? Oso alperra, egon naz. Bai. Bai, baina zeren egunero bezala dira. Eta, bueno, bihar egingo dut. Eta pasatu dira iak ez ere egiteka. Bueno, a ber, liburu hori... Eta hori zergatik? Inguruak kutsatu egin zaitu behar bada? No, inguruak Larrabetxun Denak eragiten du. A ber, gu bizi gara Larrabetxu herri txiki bat da mendiek inguruan, eta guk badaukagu etxean lorategi bat, eta orduan, bueno, guretzako senarrari eta niri, berdin zait, badau. Baina alferra, ni alferra nago, baina nola. Hasiko naiz orain. Baina boizke liburua egina zen. Eginda zen eukan lana. Eta oso feedback ona izan duzu gainera liburuarekin, Bai. Gustora zaude? Hasi dira kritikak. Ere? Hasi, liburua da joan zen astean agertu da. Eta ja hasi dira kritikak? Bueno, bai, lagunak dira hori ez dira kritikak. Onak. Oso ondo toti, bai, mi esker. Esan duzu alperra. Osalperra, bai. Egurra bezalako liburu bat idazteko zenbat denbora behar duzu? Bueno, hori 4-5 hilabete. 4-5 hilabete? Itxialdi bat, gutxi gora bera. 4 hilabete. Historiko novelak, eleberrien historikoak, ja pixka bat gehiago 6-7 hilabete. Zeren dokumentazio asko irakurri behar dut, eta baina hau, ez dut behar nola jantziten dugu, ala nola jaten dugu, nola, hori badakigu. Ipini nuen historioa aurten, eta aldatu dut, eta joan zen urtean ipini dut, zeren, bestela nire personaiak ezin zuten mugitu. Beraz, esan dezakegu COVID-ak historioaren urtea aldatu egin duela? Bai. Bai, karo. Nire personaiak hau mugitzen dute eta oherago joaten dira. Maskarari gabe eta alako. Eta orduan, hori ez da posible. Eta orduan, ipini dut joan zen urtean. Baina pixua bera. Pixua ederra dute. Eta dokumentazioa aipatu duzu, beste zure idatzietan dokumentazioa egiteko ohitura duzu edo joera duzu, dokumentazioan... Hau egiteko? Hau egiteko ez, baina... Liburu askotan historikoak. erabili. A ber, adibidez, ez dakit, 15 menpean historio bat ipintzen dut, karo, jakin behar dut hori. Jantzia, zenbat kostatzen zen ogia. Nola mugitzen zuten jendeak, hori, bazen gerra bat, bazen pandemia bat, adibidez, peste negra edo peste beltza edo... Pandemia bat? Bai, karo. Zer da hori, Zer da hori. Baziren asko eta asko. Bai, eta gogorragoak. Orduan, bueno. Eta honek harrapatuko gaitu? Liburuak harrapatuko gaitu? Bai. Bai? Txur. Hasiko gara eta amaitura arte ez gara gero? Bai, irakurri. Irakurri. Eta erosi. Zoritxo batek esan dit, opari asko egiten dituzuzuk, zure liburuak oparitzen dituzula, hola? Bai. Bai, ala ez. Lagunei batez ere, baina herrian... Lagunei eta ez lagunei. Negozio txarra. A ber... Edo ona, euskalo. Gustatzen zait.
Bai, egia da. Eta gero agian galdetzen diezu, gustatu zaien, edo ez. Ni naiz gure argitaletxearen kliente honena. Toti, Ordaindu dut liburuak. inoiz gertatu zaizu lagun bati liburua eman edo utzi, eta inoiz erantzunik ez jasotzea, hau da, gustatu zait, edo ez zait gustatu, hau da, seguru aski ez duela irakurri, esan nahi du. Bueno, bai, badira, eta, a ber, eman dizut liburu bat, gratis total, eta, bueno, esan zerbait. Karo, bueno, normalki esaten dut, txarto, osea, ez zaizu gustatzen, ez bazaizu gustatzen, ez du ezen esan, ez du ezer esan. Bueno, gustatzen zaizu, eta gero topatzen dut personak ez dut ezer esan, eta gero ez dakit denbora pasatu da, eta haizu, liburu hori oso ona zen, joder, ez esan, momentu hartan, ez orain, baina, bueno, ba. Agian aparkatuta zeuka liburua, antxo apalean da. Beno, baina jarraitzaileak, oso jarraitzaile sutsuak ere badituzu. Zuk liburua noiz aterako zai egoten direnak, zure liburu guztiak irakurtzen dituztenak. Bai, hori pozik nahi, posten naz eta sorte duna naz, hainbeste irakurleak eukitzea. Idatzi irakurlerik gabe, da denbora galduta. Eta ez duzu presiorik sentitzen? Ez. Baterez, atera egiten zaizu, urtero zure idatziak egitea. Egunero idazten dut. Da nire ofizioa. Bai. Eta egunero idazten dut, 6-7 ordu bete. Orduan zerbait egin behar dut. Eta 5 urte, 4 urte, 10 urte hartu ditut liburu hau idazteko. Eta zer egin duzu gehiago, zer gehiago egin duzu. 5 urte bete liburu bat idazteko, zerbait gehiago egin duzu. Bai, bueno, pues hori. Nik ez, nik hori egiten dut. Zenbat liburu idatzi dituzun eta zenbat lan egin duzun, aurrentzako lanak egin dituzu, helduentzakoak, literatura, telebista, antzerkia ere, bai? Euskal kulturari eman diozu Dan euskeraz. asko. Eta dan euskeraz da, esan behar dut zerbait. Gure argitaletxea erein, da niretzako da onena. Niretzako. Eta gauz bat da, nire liburuak bebai euskeraz irten dira. Eta dera irten direla. Eta hori da, ez du balio, ez du preziorik. Eta esan behar dut ere bai, euskerazko alea Miren Arratibelen lana da. Eta irakurtzen naizenean ni euskeraz pentsatzen dut onena naiz. Euskeraz, Ze ondo geratzen den hori, irakurtzen naizenean ni euskaraz? Onena naiz. Pues hori pentsatu, ze ona naiz. Hori gertatzen zaizu. Miren. Oso ondo ulertzen dugu, elkar ulertzen dugu, bai. Tira, ari gara liburu ez, euskaraz, ari gara euskal kultura aipatu dugu, adibidez, Kukubiltxo antzerki taldea zuk sortu zenuen? Zenarrarekin. Zuek sortu zenuten. Eta zenarrarekin, bai biak egin genuen. Etorri ginenean Larrabetzura zen zerbait txikientzako. Eta guk bi seme alabak euki genituen, eta orduan, bueno, pues, egon ginen Frantzian Charleville-Mezierren zen herrian, eta hor, bazen, erakusketa munduko, etxosongioen munduko erakusketa da. Eta, bueno, hor egon ginen guk, eta nik ez nuen lan egin, orduan joan nintzen antzerkera, txotxongioak ikustera, eta, bueno, hori egingo dugu. Eta gero etorri ginenean berriz Euskal Herrira, zer egingo dugun guru mentzako eta besteen, hori, txotxongioak eta hasi ginen horrelase. Kukubiltxo taldea Larrabetzuko gazteekin, gure etxean, konpotzen ari ginen etxean, eta haiek barruen ere bai egon ziren. Etxea konpontzen, lan egiten, itzulpenak egiten, Alberto Fabrikan, bi seme alabak, eta antzerki talde bat hor danak barruan, eta irakurri nuen. Eta hori da zergatik esaten dut, hau. Batzutan topatzen dut jendeak eta esaten dutela, nuk ez dut, irakurtzen ez dut, denborarik ez duzu. Gogoa da kontua ez da? Depende, zertaz zuretzako denbora ez da. Eta lehentasunak jartzea ez da? Hori da.
Haizu, telebista ere aipatu dugu, Euskal Telebistan gidoilari lanak ere egin izan dituzu, aurrentzat edo gaztetxoentzat programak ere bai. Ze programa ziren horiek, gogoratzen dituzu? Hasi ginen Miramonen eskolan, hori kolegio San Miguelen edo. Osea, hau ezen, da hau ezen, bueno, eta hasi ginen han San Miguelen, eta hasi ginen Polita Loinaz, bazen marrazki bizidunen aurkezpen eginteko. Eta gero hasi nintzen banan, bilinbolonka, hankaz gora, eta hainbat, eta bazen, hasi ginen 10 minutuekin, eta amaitzean bazen ordu terdi bat egunero, euskeraz. Hori lan asko da. Bai? Begiratotik, ze gaztetxoak Ze irudiak. aurrentzako Korola egindako sarte. programa. Hori zen azken programa. Orain etxean egongo dira, hola, ai, ama, ze horpegian okan, gara horretan, ez? Ze audientzia oso ona izaten zenuten, gainera. Bakaro. A ber, gogoratu. Hauek ez ziren gureak. Horiek ez ziren gure. Irrifartxu begiratzen diozu behintzat. Ze oroitzapen dituzu garai hartaz, Toti? Zer barkatu? Ze oroitzapen dituzu, irudi horiek ikusten dituzu eta zer datorkizu burura, garai horiek gogoratzen dituzunean? Egin genuen, esan dizut, 1.200 programa. Eta bazen hain ziren, hainbeste eta hainbeste. Bueno, bazen denbora bat hori egiteko. Orain ja beste... Orain ez dut. Orain liburuak egiten dituzu. Berri egingo. Horixe bera, aipatu dugu antzerkia, aipatu dugu telebista, baina zu idazlea, zara? Zenbat liburu idatzi dituzu, badakizu? Bai, karo. Zenbat? 57. 57 liburu honekin, ezta? No, eleberriak 26. Eta gero umentzako, txikientzako, humorezkoa, saioak. Denak 57. Eta denera 57. 57, bai. Beno. 20 urtetan. 20 urtetan? 20 urtetan. Zase marka. Claro, hasi nintzen idazten egin, idatzi egin 50 urtekin. Horre, irudietan ikusi zaitugu tartean sinatzen ere, Lene Martak aipatu dizu sinatzearena, gustatzen zaizu zuri sinatzea? Batzutan, bai. Gustatzen zait. Nola da, irakurleekin hitz egitea gustatzen zait. Bai, gustatzen zaizu. Ez bakarrik ara sinatu eta sinatu. Baina sekulako hilara dagoenean... Hori da problema, ezin dut Hor zer egin behar da. jendeekin hitz egitea. Eta adibidez, Bilbon atea saria eman zizutenean, etzen nuen aukerarik izango jendearekin egoteko. Hori pena bat izango zen. Baina, bueno, datorren urtean beste urtean izango da, eta gauzak aldatuko dira. Adibidez, Durangoko azokarekin, aurten ez da, nola da ora, virtuala izango da, digitala edo, ez dakit. Virtuala. Virtuala, bale. Baina, orain dela... Aurten hilararik ez duzu izango. Baina, orain dela 50 urte, ez zen azokarik. Orduan datorren urtean, berriz, izango da. Eta horregon gara. Zeren, hori da jarrera. Da zoragarria guretzako eta euskal kulturaren maitatzelei da onena. Da 5 egun urtero. Eta historia hau ez da, esan dezagun zure ibilbidean ohikoa, zuk historiak, erdiaroak, sorginak, halako kontuak ekarri izan dizkiguzu literaturara? Agian izan da, hainbeste dokumentazioa ez irakurtzeagatik. Horretzen, alpertuta nago eta dut irakurrik hori, nola jasten zien, Ala, adibidez, idazle hau ezin du beste literaturaren mota idatzi. Noski baietz. Hori izan daiteke. Beraz, izan da, erronka bat izan da, beraz. Aposturen bat agian. Erronkagatik hasi nintzen idazten. Beraz, zure senarrarentzat idatzi duzu liburu hau. Albertoren. Toti, esan duzu datorren urtean izango dela berriz ere azoka. Claro. Eta zu, bertan egongo gara. Zu izango zara bertan beste proiekturik baduzu buruan? Liburuak baino beste gauzak? Ez, beste liburu bat, ari naiz eskatzen. Karo, hasiko naiz datorren hilean edo, hasiko naiz beste batekin. Eta gero badaukat beste proiektu. Bai.
liburua ez dena? Claro. Oh, Egin, pelikula bat egin, eta bai. Datorren urtean. Pelikula bat? Bai? Zeoso kontatu, Bueno, ze izango da, garaikidea izango da edo historikoa izango da, hortik hasiko gara. Garaikidea? Bertan, bai. Amama bezala. Ah. Ba, amama naiz. Eta galdetu nion gizon, o sea, ¿cómo es? Que lo propuso. Bai, proposatu nion. Proposatu nion gizonari, galdetu nion, amama bat. Ba, amama euskalduna, jatorra, gogorra eta bar izena, amama triste bat. Telecinco ikusten dela. Zer egingo da nik? Eta bai. Ba, froga egingo Ze dut. proiektu polita? Bai. Desberdina gainera? Bai, desberdina. Froga egingo dut. Nurrekin dauka zer ikusia edo ez? Ez. Pelikula horrek ez. WhatsApp esan duzunez? WhatsApp bat bidali digute zuretzat, mezu bat, eta dio, eskuminak Trabol Sabin Arruti partetik. Ez dakitzen bat programa postproduzitu genituen elkarrekin. Bai? Bai? Eskuminak bere partez, ere? Es que, bueno, ya te digo, hainbeste eta hainbeste programak egin genituen hemen telebistan. Eta, bueno, pena zen, amaitu zen, baina, bueno, amaitu zen eta hasi nintzen beste gauzekin. Eta orain, hain personaia danak triste gaude, o daude. Tristeak, COVID-arekin gauza, eta pandemiarekin, eta jarraituko dugu, eta egingo dugu, eta irtengo dugu, irtengo gara. Irtengo gara. Eskenik eta nork eta berboak, bop. Toti, triste aipatu duzu, gu oso pozik egon gara hemen zurekin, Ami zure esker. liburu berria, aurkezten, esker, Egurra esker. Esea, eta Bai, horixe. gazteleraz, la editorial, mila eskertu hemen izatearen. Zue denboragatik. Urrengo urtean, beste liburu bat ateratzen duzunen, ba hemen izango zara, edo Bai, pelikularekin. edo pelikularekin. Marta, zuri ere bai. Hemen txegatuko nahi zaudana sinatzeko, ze Oso kiloa ondo, gustatzen bale, ba. zaio totiri Oso ondo, sinatzea, oso ondo. beraz hemen.